Kaixo ikasleok, gogoratu DBH lehenengo mailan gaudela, hirugarren unitatean nolako itxura lako erabakia. Aurreko bideoan, zatikien eragiletak landu ziren, baina soilik batuketak eta kenketak. Bidez honetan, biderketak eta zatiketak landuko dira. Eta gero hirugarren bideo batean, nahasi egingo dira, batuketak, zatiketak, biderketak, kenketak eta bar. Helburua berdina, lehenengo adierazlea. Guazen, biderketak, simple. Eukiko dugu zatiki bat, biderketa bat eta beste zatiki bat. Egin behar izango duguna izango da zenbakitzaileak zenbakitzaileekin biderkatu eta izendatzaileekin biderkatu. Hau da, 3 bider bat 3, 4 bider 2, 8, emaitza 3 8 simplifikatuta dago, hortaz 3 8. Zuzenean egiten da. Zatiketen kasuan ez da zuzenki egiten. Gurutzatu egiten dire biderketak. Hemen biderketa izango da, beti, goikoa goikoaz eta bekoa bekoaz. Zatiketen kasuan, ez. Biderkatzen dugu. Zenbakitzailea, bigarren zatikiaren izendatzailearekin. Eta jartzen dugu, emaitzean, zenbakitzaile modula. 3 bider 2, 6, eta gora. Hemen berdin, 4 bider bat, 4, bera, 6 lauren. Eta gero, simplifikatuta, 3 bider. Gogoratu, biderketen kasuan, zuzenean egiten da. Zenbakitzaileak zenbakitzaileekin, izendatzaileekin. Eta zatiketen kasuan, gurutzatu egiten dira, biderketak. Baina biletan, biderketak egiten dira. Badazpada, zenbaki simple bat dagoenean, gogoratu zenbaki honen izendatzailea batala. Hortaz, biderketaren kasuan, bardin, 4 zenbakitzailetzat hartzen dugu, 3 bider 4 12, 5 bider 1, 5, 12, 5. Eta zatiketen kasua, bardin.